azararen amarra, bariku, eta ebize, ez oin asko, baina, bueno, bota duze 11 litro inguru honetan. Eta, bueno, pozarren, ez ja perretziko zelako. Zera, hemen egundo hartu barik eukindodan leku badalako, baino. Eta oso pozik, azken baten, ez dakit berez, edo, zera, egin zalako, baina, bueno, kontu da, hau txez gai, badauzela, eta pozarren. Bueno, hemen bezazur badau, erdi janda, bueno, baina, baten bat hartu eta beste egitzi. Bueno, hemen bebitien bat, txekitxu bet. Hemen batzu janda, eta hau, edertxoa da. Politxe. Bueno, dozenaka itzi doaz bidien hor txikitxuek. Ez dakit aziko dizan be, baina, bueno, ez domenzidu. Eta, hone bai, hone oso ederrak. Eta hor bekeizo doz, iazelako dizan. Da gero janda, bueno, eskandalu. Pena da. Baina, horkatzak erto janda duz. Errak izango ziren, baina, bueno, zugatzen dut horrek zikloari be lagunduko etzela. Bueno, dandan abetor jan, zorionez. Hone politxek. Hemen bat jan, eta beste itxi. Eta gauza bera hemen. Bueno, eta hau ez da horkatza, baina hone be bardien barde jaten dugu, Bueno, txikitxu ediez. Bai. Ez da hau. Ez da mesidu. Enbestartuta gero. Bueno, eta hau ez da eremu barri bat, baina izan igezarte hemen hasien ezte. Beraz, hau be barritzat hartu alda. Bueno, eta hau gaztainen kirikinoetan oston dute onda, baina politxe, oso politxe. Bueno, inguru honetan azten da lehenengo, bai? Ea faltan, Aretza Amerikarraren ondoan. Bertako aretzetan ez da ikusten. Bertako aretzak edo bertako kerkusak, erkametza edo nalakoa. Baina ez da ikusten. Eta hemen, hortxe bedau beste bat, eritrupus bat. Hone be, ointxe hasi diez. Bueno, hauze da gaurkoa. Kio pasatzo. Aurrekuspena ona da, zera rotari pilo badau, etxe batak ez, eta epeldu ingo dugu, orduen ikusiko dugu rengunetan. Dala bizerrez, Zabiren Mulizaren eomenaldize da ez da perretziko hori munduen horren parikorik. Ondo izan.